Kaixo, Maialen. Kaixo. Maialen, arratsaldero. Ongi etorri. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zetorri zara, mendira igotzeko prestatuta etorri zara, da? Eski, bereziak egin digute zabatiak, erakutsi egin behar. Bai? Bai. Zer dira, Zegama Aizkorriko... Zegama Aizkorrirentzako egin dituzten edizio mugatu bat, eta 5.000 bat ale salduko dituzten munduan zehar, baina, batzuk guri eman diguzkigu. Hala, ze ongi. Eta erosoak izango dira, ez da zapatila honak izango dira. Asteburu guztia daramagu beraiekin aurrera eta atzera eta bizi gaude, ez da gutxi. Lasterkarientzat gaurko izango da errekuperazio eguna, batzuentzat aje eguna ere bai agian, antolatzaileentzat gaurko eguna ere horrelako zerbait da, ze pentsatzen dut zuentzat ere Zegama Aizkorri bat egitea, azken finean antolatzea, badela maratoi bat, ez da? Bai, edo ultra bat, ezakit. Bai, guretzako ere da aje eguna, neke guztiak azaltzen diren eguna, dena jaso behar den eguna, herria txukun utzi behar den eguna, gauza askoretako eguna eta hemen egoteko eguna. Egia esango dugu, hasieratik hasiko gara gauza garbi esaten Maialen gaur, Sara Alonsori deitu genion eta bera hitzen manda zegoen bera etortzekoa zen, baina asko jakingo duten bezala berak atzoko lasterketan ez du parte hartzerik izan gaixo dagoelako. Hori da. Zakigu, berarekin hitz egiteko aukerarik izan ote duzuen, zer moduz ote dagoen, ze informazio ote daukazuen. Berak sare sozialetan jarri zuen bezala ospitalean dago, neumonia batekin, eta asteburu gorra berarentzat ere, erabakia oso gorra izan zen hasieran, eta ja ingresatu zutenean, zalantzarik ez zegoen, ezingo zela Zegamako irteera puntuan egon, baina bai saretan idatzi zuela, gure streaminga ikusten egon zela, eta hemendik gure animorik beroenak ematen diogu, eta segituan egongo da berriz prest. Bai, noski gure partez ere besarka da handi bat, eta ziur gaude Laister sofa honetan eserita. Bai, Malen Osak ere gogoan izan zuen atzo, bere bigarren postua eta gero. Horrelako azkeneko ezustekoak pentsatzen dut bat baino gehiago izango dituzuela, ez da? Bai, beti pasatzen dira, azkenean, elitoko korrikalariekin ari garenean, bai agian lehentxeago jakin dizazkezula, azkenean bidaiatu behar dutelako, Zegaman egon behar dutelako, baina nervioek pasaera txarro asko egiten dituzte, eta bai badira batzuk irteeraren puntura iristen ez direnak. Atzo izan zen maratoiaren eguna, gaur biharamuna, zein da antolatzaile bezala, urrengo egun honetan daukazuen sentsazioa? Sentsazioa, Euskal Herriak berriz ere erantzun zuela, mendia jendez beteta zegoela, eta zalantzerik gabe munduko voluntariorik onena ditugula, urtez urte, horrelako irudiak eskaintzen dizkigutena, jendea mendia, jendea ez lepo, baina denak antolatuta, inongo arazorik gabe, trafiko arazo handiak ditugu, baina horiek ere lortu ditugu ala nola voluntarion bidez bideratzea, eta izugarrezkoa dela herriaren, Zegamaren erantzuna. Zenbat jende gerturatu zen atzo? Gutxi gora bera, jakin dezakegu? Idearik ere ez dugu. Asko eta asko. Autobus lanzaderak genituen goizeko 6-etatik martxan, larun batean bertan ere arratsaldean gehiago autobus lanzaderarik ez zegoen, baina herrian aparkatzeko lekurik ez zegoenako autobusa jarri behar izan genituen, asko. Oñati aldetik ere, eta lehenengo eta behin eskerrak eman behar diogu Oñatiko udalari hor ere laguntzen digulako, Oñati aldetik ere jende asko igotzen delako Aizkorri eta Urbi aldera, eta autobus lanzaderak izan zituzten asteburu guztian baita ere martxan, eta bai, jende asko. Lasterketako irudi batzuk ikusten hasiko gara, Maialen lasterketa handia da, historian eta munduan ezaguna den lasterketa, eta Kilian Jorneten izena ere oso ezaguna da, oso, benetan, 11. aldiz irabazi zuen atzo Zegamako maratoia, eta hementxe bere irudia, Kilian Jornet, txapeluna handi bat. Pejonde jaloea, Kataluniarrari sekulakoa egin du beste behin. Pixka bat bera egin du azken tartean, baina barkatzen diogu Kiliani, nola ez diogu barkatuko Kilian Jorneti, hortxe duzue. Azken metroak Kilian entzat, hemen da Kilian Jornet. Pozik guztiak agurtu 3 ordu 38 eta 8 segundu. Zorionak Kilian, gaurkoan ere. Jende guztia txarroka. Reverentzia eta guzti. Bera ere pozik. Esan dezakegu Zegamarekin alako maitasun historio bat duela, Kilianek? Bai, azkenean 2007an etorri zen lehen aldiz, gu 2002an hasi ginen, beraz, nahiko lasterketa gaztea zen, eta batera hasi gara. Bai, beraiek lasterkari bezala eta guk lasterketa bezala. Eta orduan, bai, badaukagu maitasun harreman handi bat, eta gure enbajadorerik onena da, zalantzarik gabe.
Eta emakumezkoen parte hartzea ere gero eta handiagoa dela, hori esan dezakegu, ez da? Bai, kontuan hartu behar dugu, 2002an 3 korrikalarik parte hartu zutela, lehen edizio harretan, eta aurten parte hartzaien euneko 16 emakumea izan dira. Ia 80 korrikalari emakumezkoak izan direla, beraz, gutxinaka bagoatz gu ere, emakume horien presentzia bermatzen, eta ez bakarrik maratoian, zergatik guk 3 lasterketa ditugu, eta kilometro vertikalean ere ia euneko 20 da, juniorrean ia euneko 25, beraz, bai, ari dira emakumea gutxinaka beraien lekua berreskuratzen. Bai, ikus ezagun nola iritsi zen helmugara beste txapelduna handi bat, kasu honetan Euskaldunon txapelduna, 2. postuan Malen Osa. Zegamako kaleetan sartuta dena, irri fartxu, pozik, jendearen eskerrona eskertuz, zitzuliz, Malen Osa oinatiarra azken metroak eginez, negarra ere gertu du, emozionatuta ikusten dugu Malen Osa, ez da gutxiagorako 21 urterekin, Zegama Aizkorri lehendabiziko aldiz egin, eta 2. postua lortuko du Ikurrina eta guzti, Bejondaiola Malen Osari 4 ordu 35 minutu. 21 urte besterik ez lehenbiziko aldiz parte hartu, eta 2. sailkatu. Eta lehenbiziko aldiz horrelako distantzia batean, maratoi distantzia oraindik egin gabe zeukan inoiz, ez zekien gorputzak oso ondo nola erantzungo zuen, ez? Asia aldetik dator Golden Trail World Serieseko gira honetatik 22 kilometro inguruko lasterketak ziren, hau 20 gehiago da, ia erdia gehiago da, eta nutrizioa gauza guztiak asko aldatzen dira, eta orduan bazuen zalantza, eta begiraz emaitza izugarria egin zuen. Ederra, benetan ikuste ditugu txapelduna handiak iristen, Ikurrina hartzeko denbora hartu zuen, baina ni begiraritu nintzen zenbakietan, eta lehia estua egon zen orokorrean, ez da? Bai, egia esan, Kilianek gizonezkoetan aurretik jarretzen eta segitu zuen, baina emakumeetan beti askoz bixiagoa izaten da, beti hor maila antzekoan daude guztiak, eta orduan, Lide Urrestarazu joan zen hasiera batean, 2. postu batean, egia da Silvia Noskarrek hasieratik joan zela nahiko aurretik, baina bai besteak horri bilizirela gora bera horretan, eta horrek ere bere xarma badu, karrera jarraitzerako orduan. Eta xarma izaten du bereziki publikoak, jendeak, animazioa ikaragarri izaten da hori, denek esaten dute, bai barrutik eta kanpotik bizi dutenek, atzo ere hala izan zen. Duela 23 urte hau martxan jarri zutenek, ikusiko balute zenba jende joaten den, lasterketa ikustera, zesan goten lukete? Lasterketaren sustatzaile nagusia edo antolaketa lanetan aritu zen Alberto Ayerbe, oraindik jarraitzen du gure lasterketaren zuzendari tekniko izaten, eta inundik inora pentsatu ezin zitekeen gauza bat zen. Azkenean, lehenengo edizio harretan, egunean bertan eman zuten askok izena, gaur egun hori ezinezkoa da, gure 500 dosal horitatik ezin dugulako pasa, eta bai, asko aldatu da, egia da, trail munduak eta mendiko mundu honek booma izugarria izaten dela, eta gehien bat, azken COVID ondorengo garai hauetan izugarrizko gorakada izan duela.